Bilbok bete zituen titular guztiak. Baina beste herri batzuek ere, Bermeok, esaterako, ez dute 83ko uholdea ahaztuko. Desni moten izan duzku, auto bat etortzen zan dezko esni ez. Emoten izan zago gizonai, jandrai, bokadiluk edo jate. Danak bakune bizan die. Biarri induzen, danak. Hemen arrentzale guztizek lagundute, nitxosotik eta horritxe. Bai, hau fabrikie, ormasaneko fabrikie. Hau be, inundeta. Bai, kasinu izauen etxata. Senetor zinako Bilbo bidetik, inundazio trementok. Erreberat. Hain tormenta handizik etorzie, bota zauen kasinu erdi itxosora. Bai, izan zen egun itzela. Nik egun uste dut ikusi, olatorik herri barrutik etorten. Sekule bez. Erresurtelten da, nitako okuntxotetzien txibato txikitsu bet. Dareaz komuniketesan nahi gizonagaz. Entzatien deitxu. Desantzatin ze, erdo erinetzera, Bermio inundeta dakute. Orduan etorzi junzin ondarrure, han emontzo izen erropak, esniek, urek, eta etorzien beteta biberakaz etorzien. Guk okidu kotxe txubet. Txilta kiusen zen da bizena. Kamioneta bat. Da neuketak gizonak ukusi du, geure kamionetian du. Molletik itxosora jauz izan. Urek ekarzagun.